Bizi hitza lehenengo aldiz entzuten dezunen, badakizu, ba, egun hori ez dezula inoiz ahaztuko. Batean, egun batetik bestea, esatik zute zure semea hil daitekeela. Zure bizitza gelditu dela. Egun berean esan zidatenean, minbizia neukala, hasi nintzen nigan pentsatzen. Xaberen biziraupen esperantza eneko goita guazteko olako zerbaitan. Ez daude, bai, zulo beltzatzen dan sartuta, eta hortxe ziginen ja mundu hortan sartzen, beste mundu paralelo horretan sartzen, egia esan. Ni hiru lau asten eramatzan gaizki sentitzen eta jo nintzen larrialdietara. Eta han analitika bat inondoren esan ziaten etxe biltzera gauzak oso ondo nere odolean eta segurazki leuzemia izango nula. Justo maiatzak lauen, Xaberren urte betetzea zen, hirugarren urte betetzea, arduan, bagun ginean, aprotxatu genuen, oparitxo batzuk eta erasteko, eta bueltakon, ba, ikusi genuen, erren ibiltzen ari zala, ba, koskor bat atetzea gela, hankan atzek alden. Eta mulategia jo ginean Tolosa, han ja biztazu bat eman zuten, da zuzenen Donostia bilde zuten, ospitalea. Da, bueno, han larri aldietan, hasi zian probak, mila proba, mila mediku, mila erizain, aurpegiak, da, bueno, azte zera imaginatzen zera izan lehike, baina, bueno, beti ere, saietzen zera pentsatzen beste zerbait izan lehikela, eta baina bai egia esanan, horren beste mugimendukin, da, ja, hori nik antzure susmoak gehiago handitzen dira, eta ja horren gunen resonantzia bat intzien, eta ja, ikusi zan, tumore bat zaukala, hankan, rabdomiosarkoma bat. Gero eskaner bat intzien biriken ere bai, eta ikusi zen metastasik zauzkala, biriketan. Ni koskor txiki bat nabaritzen nun, pandemia betean geunden, eta bueno, konsulta presentzialak ezian ematen, eta Osakidetzak egiten duen 50 urtetik gorako programa bularreko minbizia prebenitzeko, eta hor antzeman ziaten. Ez nuen sinistu nahi izan, hasieran. Ukapenetik hasten balin bazera ere prozesu hortan, esanez, ez hau ez da nik daukatena, hau ez zaitari niri pasatzen. Gero, amorrua edo haserretik ateratzen zaizu zergaitik niri hori, eta onartzeraino ba, prozesu bat ere pasa behar da. Orduan galdera ez da zergaitik niri, baizik eta zertarako niri. Nahiko barneratuta neukala, minbizia neukala. Ez dakit, ja oso larrituta nengon, kezkatuta, eta ez nun sorpresa hondirik hartu egia esan. Egia esan, lasaitasuna hartu nun. Horrek ez dosan nahi, ez dudanik negarregin, ez naizenik haserretuta egon. Nik uste emozio guzti horiek atera beharra daudela, ustu, eta behar duzun guztian negar egin, eta egun bat, egon bar balin bazara triste eta burumakur, ba, onartu baita ere. Patxiri esan ziotenean minbizia zeukala, eta hasi nintzen negarrez. Eta ikusi nun patxi, hain hundido, hain lur jota, nire burua hola klik egin zuen, eta esan negarra ez dut berriro egingo, behintzat nire bikotearen aurrean, eta hola izan da 5 urtetan. Eta horrek kriston agarrotatzen dizu eta orain konturatzen ari naiz hori denetaz, eh? Ama han gelditu zen nerekin bizitzen. Aizpak lan baimena eskatu zuen eta baita era Madrilera joan zen eta aita ba joan etorrian ibiltzen zen eta niretzat izugarrizko laguntza izan da eak egoteak. Zaindari eta laguntzaien papera neri orain ikusita distantziaekin, gogorra egin zait. Erosoago nago gaixo paperean zaindariaren baino. Momentu hortan hain kontziente nintzen, laguntzarik gabe ez nintzela aterako, ze hasieratik laguntzen utzi nintzen. Eta hori ere oso garrantzitsua da. Egia esan, bai, nik uste Rakel eta biok osondaman genula, bata besteari babesa eta oinarri eman geniola, eta bueno, bate pixkate aulago zeunen besteak ematen ziren indarra, eta alderantziz, nahiko
daiko ondora eman genuen, baina gero, aparte hori da, ez, umea horren txikia izan da, ez du lertzen. Badaki gaizki daula, gaixotasun badaukela, ospitale asko joan behar deula, mina pasatzen duela, hori asko sofritzen du, baina muina, oza, minbizia zer dan, ez egin. Bueno, izan genuen, ez, bai ospitaleko langileen laguntza, diala zoragarriak. Gero guk bai, ba, bueno, hori izan genuen Pirritxe eta Porrotxe eta Marimototxen ikuskizuna, eskarrik asko. Eta hori ikusten da, ez, Marimok nola pasatzen duen gaixotasun guztia, eta bueno, hori ikusten dira, tratamenduak, nola di joan, gutxi horre, eta bueno, hoi, egia esan mila huelta eman genizkion dugu edari. Gure gorputza ere, zelula txiki-txikiz osatutako puzlea da. Zelulak, inurritxoak balina bezala, lan eta langari dira, gu handiak egiteko. Bai, baina Marimototxen zelula batzuk ez dute ongi funtzionatzen, eta horregatik ezin dute. Bere gorputzeko puzlea osatu. Horri minbizia deitzen zaio, ez da? Bai! Eta sendatzeko, kimiobotika hartzen dut! Kimiobotika? Bai! Zelula txarrei, erazu egiten dut! Erazu perritz! Gorra egiten da, baina ni nahiko mentalizatuta neon hilen asuntokin. Neri gogorragoa egin zitzaidan, ba, oi, betile, bekaina, aurpegi espresiorik gabe ikustea, ez? Ni medikuari aurre egin nion, esan nion, ba, ez nula rekonstruitu nahi, ez nula ezer eraman nahi, ez nula nire gorputza mozorratu nahi, egiten banun zan beste guzti, kanpokoek ikusteko, mina ez egiteko biztan edo buruan, eta nik ez nukala hortan arazorik, oso ondo ulertu zuen, kristoren respetuarekin. Eta ariketa bat da azkenen, ariketa bat da ispiloaren aurrean jarri, momentuetan hori zehazu. Begiratu, onartu, eta saiatu irriparre bat ere egiten zure ba, izpiluak erakusten dizun horri, ez? Nire emakume izateko era pizkat ez da oso normatiboa. Zan nahi dut, ni sekulan ez naiz makillatu nire bizitza osoan, ez ditut askazalak eta Espainiak margotzen, txikitatikan nire soineko favoritua zan futboleko ekipazioa. Ez naiz oso feminista naiz, baina ez oso femenina. Orduan, nik uste izateko era horrek lagundu didala ere prozesu ontan pilo bat, eh? Ez dakit, beste ikusteko gauza beste era batea. Ez da bakarrik tratamentu kimikoa, radioterapikoa dena, bezik eta horrek ekartzen duen guztia, eta beste albo ondorioiek, ez? Ezin bizitza normal bat, eran banez. Bi aldi egon naiz oso larri ziun, eta bitan esan dien nire gurasoei ez nintzela aterako eta prestatzen joateko. Eta bigarren aldiz hori esan zienean, ni ere oso nekatuta negoen. Eta hasiera nintzen pentsatzen, ba, hemen bukatu behar balin bada, kitxo, ez? Ze gauzak egin nahi ditut, hil baino lehen. Eta hasi nintzen, Eta konturatu nintzen, zerrenda horretan, eguneroko gauzak egidazten nintzen, pues nire jobaikin egon pilo bat, nire ez dakit, eta Euskal Herriko zeinbait leku berriro ikust bizitatzea, baina zan, un poco, egunero egiten ditugun gauzaz, pues, paseo berria jun, olatua sentitu, kresala. Zoritxarrez, askoz gehiago ikasten dugu txarretik, honetik baina. Baina bai egia da olako bizipen batek azkenen askoz gehiago horik itzizizula begiak, eta saiatzen zera aprobetsatzen aldezun guztia. Justo prozesu ginenen, ba, algen unen, bai tratamenduak eta bai gaixotasun behak ustez digunen saiatzen ginen algen un guztieten. Eta momentu hartan zaude pentsatzen, ze ondo bizitzen egia, disfrutatzen egia, baina aldi beren daukezu mamua ganean, esatzen. Eta ez da izango bere azkeneko San Fermina. Eta mamu hori kentzen duzunean ean, ez, jakiatzea horrek bizitzarekin, disfrutatzea. Saiatzea aldan zuku gehien ateatzen bizitzari, bai pertsonalki, bai familiaki, bai lagunekin, bai denakin. Sistema immunea erabat ahulduta daukezunean, virus bat aktibatzen da, herpes familikoa den virus bat, zitomegalovirus izena du, eta virus horrek bakalte egiten digu, bai, sistema immunea ahulduta dugunoi, eta baita aurdun dauden pertsonei, nire aizpa aurdun zegoen momentu horretan.
Eta bat zekien, ba, ezin ginela elkarrekin egon, eta ziun negoen momentu horretan, bisitan sartu zenean aita egun baten esan zidan, beida, aizpa etorri da, oiana etorri da. Iruditu zitzaidan bere aldetik, hain gestu maitakorra, han egotean egun hartan, esan nuela, ba merezi du, ez? Borroka, pixka bat gehiago borrokatzen jarraitzea, gainera, ba nire jo ba ezagutzeko ere gogoa badut, ez? Bizitza berri bat dator kaminuan, hori izan daiteke prozesu guzti honen oparirik ederrena, ba beste pixka bat gehiago elordi, eta nik uste horrek atera ninduela egoera hartatik. Bizitza gelditu dela. Ordu arte zen eman lana, lagunak, familia dena desagertu ez, baina hor egotea gatzen da. Eta ez da beste bizi paralelo bat bizitzen. Eta aurkitzea bakarrik, ez dakizu, nuntza den, nola egin behar den, ze... Eta horregia esan, aspanoik egiten duen lana da izugarria. Da, ematen dizuten babesa bat momentu horretan da, inguratuko balizue koltsoi batekin eta goxatuko balizue eta behar dezuna momentu horretan. Rebertzen daizea milegi batetik, eta norbaitek mintzat harin duten dizu. Eta inorre, kristonak elarrean montatzen ditugu eta kristo maitasuna sortu horren inguruan sortu da, eta jode, gogoratzen naiz, adibidez, Aintzane Artolak, Tolosako neska bat, eta berak esaten zigun oso bakarri pasadula prozesu hau, eta idazten zigun, eta joneska, hain bakarrik egon naiz, eta orain zuek ezagutzea, kegozada, ez dakiz zer, eta bueno, niri ezai gertatu hori, zen bere ala operatu, eta hau dena, eturri zai gainean, ez, hor du, bueno, pues, bakartasun hori ez dut betarik eduki bakartasun hori sentitzeko. Bai familia, bai lagun, bai mediku, bai erizain, eta baita Josep Carreras Fundazioari ere. Ba, guzti hauei denei, nire bizitza zor diedala ere sentitzen dut. Sendatuta nik ustez alta eman arte, beti izaten dela tratamendua bukatu eta bost urtetara. Guztiz sendatuta nik ezek, ez dakit, beti dauketez, beldurtxoi, eta dena ondo bidean, urren gurteko ekanien, alta eman goleko bete, eta orduan bai, txafe dauketa denak bat dauketa.